aurten 200 urte bete dira Etxebarrian 3 hilketa gertatu zirena. 3 hilketa horiek egin zituen pertsona batek, eta aurten urriaren 13an 200 urte bete dira hilketa horiek gertatu zirenetik. Hori dela eta Euskaltzaindiak eta Etxebarriko Udalak liburu bat argitaratu dute orduko epaiketaren aktak eta orduko bertso paperak oinarri hartuta. Kontuan hartu behar dugu, 1826an ejekutatu zutela hiltzailea hemen Plaza Berrian, Bilboko Plaza Berrian, garrotea eman da, eta orduan urte horretan bertan agertu ziren bertso papera. Eta bertso paper horretan esaten da zer gertatu zen. Besteak beste zer gertatu zen. Orduan liburu honetan egiten dana, hau da, erkatu, konparatu egiten da zer datorren Gernikako auzi paperetan bertso paperean esaten denarekin. Zer zu diran bertso paperean agiri diranetatik egiak eta zeintzuk diren asmatuak. Orduan, egia da, bertso paperaren ikuspegitik oso garrantzia handiko bertsoak direla. Beste alde batetik, gogoan hartu behar dugu, bertso paper hori kantatu zutela orduko denporan, orain dela urte batzuk, Julen Lekuonak, Xabier Letek eta Entzon Balberdek argitaratutako diska bikoitzean. Eta hortik etortzen da. Bertso paperaren izena da 14 Eriozena. Zergatik 14 Etxebarrian 3 izan baziren? Hiltzailea izan zelako oso pertsona ibilea, gerretan ibili zen, konstituzionalisten eta erregezaleen arteko gerretan ibili zen 1820tik 22-23 bitartean, eta gerra hasi zen gainera batzuekin, konstituzionalistekin, eta amaitu zuen erregezaleekin. Eta botatzen dutenean, zeretik badator ona berriro Euskal Herrire, eta hasten da gauzak pentsatzen da. Orduan, guk ez dugu egiten liburuan analisi psikologikorik, ez dugu egiten zera bakarrik, esaten du zer onartu zuen berak, auzi paperetan berak zer onartu zuen, eta gero zer esaten den zer horretan. Egia delako, 14 Eriozena datorrela, berak Etxebarriko taberna baten esan omen zuelako Katalunian, Lleida pasautako urrengo herrian, akabatu zuela berak eta beste lagun batekin, akabatu zuela 5 laguneko familia bat osorik. Baina, Gernikako auzi paperetan hori ez du onartzen. Berak onartzen ditu Etxebarriko hilketak, onartu zituen, txarto egin zituelako hilketak. Aita bai zuen bapatean eta heldu zirenean Etxebarriko alkateak eta auzokuek eta hilda zegoen, baina ama bizirik zegoen eta hitz egiteko moduan. Eta orduan berak salatu zuen Jose Larrañaga izan zela, Larrañaga edo Larrinaga, hori ere kontu interesgarria da. Eta horre bere liburuan esaten da, zergatik bera jaiotzen denean Larrañaga den, eta zergatik Gernikako auzi paperetan Larrinaga bakarrik agiri den. Eta oso erreza da, hitz bera, abizen bera delako, Larrañaga, orduan, batzuek moztu egiten dugu Larrañaga, eta beste batzuk egiten Larrinaga, baina gauza bera da. Gauza horiek ere kontatzen dira. Badugu, hau ikerketa horiek eran konturatu gara gauza batekin, ez da galdekizun soziologiko bat, baina orain dela 200 urte zein zen Etxebarriko eta Markineko biztanleen hizkuntza egoera. Zenbatek ez egiten idazten, badira kasu bi adibidez, pertsona horiek gaztelaniaz ez irakurri, ez zutela ulertzen. Eta hori ere, kasu bat da, ikusteko zein zen orduko egoera. Beste kontu polit bat da, bitxia da, honek zituen 24 urte hilketak egin zituenean. Beraz, adingabea zen. Orduko nagusitasuna 25 urterekin lortzen zelako. Orduan, berak egin zituenean horiek, esaten onartzen ditu hilketak, lehenengo egiten ditu 3 deklarazio, lehenengo deklarazioan ukatu egiten du, berak ezer egin zuenik, ikusi zuenean bazela lekuko bat baino gehiago, orduan onartu egin zituen 3 hilketak, baina Kataluniakoak ez zituen inoiz ere.
Zergatik beste kontu bat oso polita foraltasunaren ikuspegitik Bizkai-Gipuzkoen arteko harremanak. Berak eskatu zuen gipuzkoartasuna onartzeko, horrela lortzen zuelako aitoren semetasuna. Horrek zer zekarren? Garroteaz hiltzea eta ez urkatuta hiltzea. Hau, gerran ibilitakoa zen, orduan bazekien aukeran, nahiago izan zuen, garroteaz hiltzea, urkatuta, baina horregatik nik uste dut izan daitekela, baina nik egiten dudan ondorio batan, ez zituela onartu Kataluniakoak, behar bada, horiek onartu ezkero, Bizkaitik aterako zutelako eta orduan garrote barik urkatu egingo zutelako. Baina oso kontu bitxia da beste alde batetik ikustea garai hartan zelan egiten ziren gauzak. Zelan ibiltzen zen, bide ibili zen, hainbatekin, egun berean urten zuen Gernikatik goizean eta iluntzean heldu zen oinez eta akabatu zituen familiako 3 lagunak. Galdetu ziotenean, ia zergatik hil zituen, berak dio, 1809 urte horretan bueltan, beraren ama eta bera bizi zirela Alzibarko etxeari deutzon zer baten, txabolatxo baten. Orduen berak kantatu zion bertso bat etxeko jaunari. Eta orduan beste azarratu egin zen eta eman egin zion zigor fisiko bat. Eta orduan berak esaten du hori mendekatzeko egin zuela, baina orduan oso buru honeko pertsona zen, gogoratzeko 1808an ze pasatu zen, oinez joan Gernikatik Etxebarriak aspertzeko, nekatzeko eta gogo txarrak kentzeko tartea eduki zuen, heldu zen eta heldurak akabatu zituen. Eta orduan, hortik ateratzen da, bertso papera oso sasoi horretako kutsu moralista handia du. Orduan, batzuetan esaten da, nordan bera, gero beste batzuetan esaten du, bertsoa kontatzen da, berak abestuko bailuen, hori ez da egia. Beste batek abestu zuen, gainera Gipuzkoan, eta gainera Tolosako modistegi batean inprimatu egin zen. 1826ko urtean bertan, begiratu, 1826ko ekainaren 14an Bilbon ejekutatu zuten, eta urte amaitu aurretik zegoen kalean bertso papera. Eta gainera bertso paper horretan gero esaten dire, kontu moralistak, gero rimagatik edo gauza batzuk asmatu egiten dira, edo aldatu egiten dira, honek 3 pertsonak hil zituen aizkora batekin. Eta irakurtzen duzunean, eta hori liburuan irakurri ahal izango da, zelako relatu egiten duten osagileek, oliokelie jartzen zaio norberari, oliokelie jartzen zaio berari. Nik uste dut, kontribuzioa dela euskal literaturarako, ahozko euskal literaturarako, eta gero beste alde batetik, gogoratu behar dugu, testu hau, asmatu edo aurkitu zuena izan zela Jesus Maria Leizaola, lehendakari zaharra, ekinen, berak argitaratu zuen, ekinen 1975 urtean, eta hori, fitxategi hori edo mikrofilm hori Euskaltzaindiaren artxiboan daukagu gaur egun, eta ikusteko moduen dago. Orduan hor, beste zertzela da batzuk eta ematen dira, eta hor, egia esan, badala liburuan nire ustez oso interesgarria dena, behar bada nire Etxebarriko Andrasko batekin eskonduten dagoela, baina nik uste dut merezi duela euskal ikuspegi zelan esango nizueke, jatorrizkotik, hau da, zelan zeuden gauzak 1825an, zer aldatu den, nola izan den ibilbide hori, eta gero beste alde batetik ikusteko, orduko denboran, bazirela gauza batzuk etxe guztietan egoten zira moduan. Eta gauza bat oso importantea, onartu egiten da Bizkaian aitoren semetasuna, Gipuzkoar aitoren semetasun hori onartu egiten zaio. Horrek zer esan nahi du? Orduan Bilbora dakartela garrotea ziltzera. Beste datu kurioso bat, Bizkaiko aldun nagusiek idatzi zuten Gasteizko udaletxera borrero bat topatzeko. Eta borreroa eta beraren
aldarrikatzailea Gasteiztik ekarri zituzten. Eta bi horiek, bai Borreroa eta bai aldarrikatzailea, Anaia ziren, Karnero abizenekoa. Eta nik uste dut, interesgarria dela, gauza askorengatik. Behar bat da, hilketa horiek eman digute biren, orduko gizartearen egoera ezagutzeko, orduko ezagupidea bere ezagutzeko, adibidez oso kuriosoa da, fiskalak, berba egiten duenean, Barinaga Etxebarria. Zer gertatu zen? Honek bidez bide, tarte bat egin zuen Barinagatik, orduan, hark ezekien, Barinaga, Markina, Etxebarria, eta orduan, berak lotu zuen, Etxebarrikoa badira, hildakoak, orduan, Marinaga da, Etxebarriko auzo bat, horra azaltzen da. Etxebarria azaltzen da anti-iglesia, azaltzen da partido, azaltzen da población, azaltzen da pueblo, eta jurisdicción. Beste izen lagun batzuk ditu hor, kanpotik zenbat eta urrinago egin aipamena, orduen da nabarmenago gelditzen da.